Gurot saleok adi egon, gurot.eus webgunean eta Gurot aplikazioaren bitartez Euskal Galderen unibertsoko lehiaketa martxan dago. Gurot 12 eta 17 urte bitarteko gaztei zuzendua dagoen lehiaketa da. 2 lehiaketa mota daude. Bata bakarkako lehiaketa, bigarrena taldekako lehiaketa. Banakako lehiaketa Bizkaia mailakoa da, partaide bakoitzak izena eman eta erruletan jokatu beharko dute parte hartzaileek. Egun bakoitzean jokatzeko ordubeteko muga izango dute. 8 atal daude galderetan: aisia, artea, gizartea, hizkuntza, kirola, kultura, natura eta zientzia. Urriaren 25 arte dago aukera parte hartzeko eta jolasteko. Galderak, erantzun, puntuak lortu eta saria errealitate virtualeko betaurrekoak dira. Hori Bizkaia mailako bakarkako lehiaketa. Gogoratu. Azaroaren 8tik abenduaren 8ra taldekako lehiaketa izango da. Eta Bizkaiko final presentziala abenduaren 20an burutuko da. Gernika Lumoko taldekako 2 sailkatuko dira finalerako. Bizkaiko final presentzialaren sariak, lehenengo taldearen saria, ordenagailu portatila kide bakoitzari, bigarren saria, bigarren talde saria smartwatcha kide bakoitzari, eta hirugarren talde saria 50 euroko bonoen da kide bakoitzari herriko komertzioetan kontsumitzeko.